Lehenik eta behin egunon eta eskerrik asko hurbiltzeatik ezinbestekoa eta hain garrantzitsua den gai honen inguruan hausnartzera. Ni noa naiz eta bea Irene, gara elkarreziko DH lauko ikasleak. Eta egon ez ginen arren, oindala 2 urte, Marcos Castro irakasle eta maskulinitate berrien inguruko ikertzaia egon zan hemen hitzaldia temuten, hitzaldia ikusgaiak otzue YouTubeen. Eta, beak azaltenena zan, dauzela ikerketa zientifikoak ondorioztatzen dagoenak, indarkeria erakargarrixa dela eta hau erabiltzen dagoenak bestiak gainerakoa baino popularrauak. Eta, beak esaten eratzen zan, teorian, teorikoki balioan batzukin esten gaituzten arren, berez praktikan, ez da laola eta ondiokan erakartzen dozkuna dela eredu maskulino menperatzaile tradizionala. Eta hori oso berritxarra da gizartean handako, gehien bat gumauko gaztien dako, zeholako harremanak oso kaltegarriak eta oso arriskutsua dira. Eta, gaina uste du, hezkuntzak egin dagoen lana honekiko ez dela guztiz egokixa, ze ez dago kontuan hartzen noizbehinkako harremanak edo harreman esporadikoak. Eta, baita esan beharra nazioartean aldiz, olako harremaneri ikerketak eta arreta gehiago jartixo gila edo. Eta hemen danean baku berri hona baita, eta guri eredua inposatutakoa izan arren ikasi indu eta ikasi demoan aldatu ingeke. Eta Ainorak esan dagoen moan, harreman esporadikoak edo bultzatu da daitezke, eta gaur arkaitzekin hori izango da landukoan gaixa. Eta, bea arkaitz zubiri, Euskal idazle donostiarra da, eta ikasketei dagokienez, soziologian doktorea da, ingles filologian lizentziatua eta irakasletzat diplomatua. Eta, lanbidez, Euskal Herriko Unibertsitatean hilen lana, eta horrez gain ikaskomunitateko ikertzailea da, eta kaiera publikazioetan kolaboratzailea. Eta, igual bertso mundutik ezagutuko zuen, ze emakumea eta bertsogintza artean inagoen ekarpenagatik, eta horrek ekartxagoen telebistako agerpenagatik. Eta, beste gari behari itzan goxago. Eskerrik asko. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Niko hain kontatuko izkizue gauza batzuk, eta gero galderetarako tarte izango dugu, nahi haina ustet, orduan, hasingo naiz. Hasi nahi dut, ipui oso labur batekin. Da, 2 arrai txikiren ipuia. Oso laburra da. Goiz batean, 2 arrai txiki hauek ateazian paseatzea. Eta paseatzen nahi ziala, topatu zuten arrai zar bat. Eta arrai zarrak esan zien, hombre, ze moduz? Eta ondo. Eta esan zien, ze muz goiza, ze muzkoa dago ura? Epela, ez da? Eta 2 arrai txiki bitako batek esan zien, ura, zer da hori? Ez? Bugatu da ipuia. Zeratik ekarri dut ipuia hau. Arraientzako ura bezala guretzako zen gauza pasatzen zaizkigu konturatu ere ez gehala egiten, ikusezina dianak, ez? Ez daukagu kontzientziarik gertatzen dianare, ez? Eta horrek problema sortzen dugu, eta problema da, ez bagea kostiente, uraren kostiente arraiak ez dian bezala, nola erabaki dezakegu gauza horien gainean. Ez daukagu kontzientzirik gertatzen ari dana inguruan daukagula nola erabaki dezakegu horren gainean. Gu bizakio daukagun uraz jabetzeko daukagun bitartekoetako bat da ikerketa zientifikoa. Aipatu dute ez, ikerketa zientifikoa. Ikerketa zientifikoak dauzka irizpide oso zorrotzak ezagutza ekoizteko eta filtro asko pasatzen ditu, galbai asko pasatzen ditu, eta horri esker jakin dezakegu gure egunerokotasunean ura iruditzen zegun ikusezin hori zer dan, ezta?
Claro, interesatzen zaigu guri, denok bizi nahi dugu, urte asko, oso osasuntsu, buru argi, zoriontsu, eta uste deno interesatzen zaigula jakitea hori lortu ahal izateko ze gauza dian garrantzitsuenak, ez? Ikerketa zientifiko batean jakin nahiko bagendu hori interesatuko litzaiguke persona baten bizitza, o persona batzuena, ahalik eta jende desberdinenarena, ikertzea hasieratik bukaerara. Urtero, ondo behiratuta, ondo aztertuta, ahalik eta alderdi gehiena aztertuta, ezta? Imaginatzen zute olako ikerketa bat, ez? Urtetan eta urtetan luzatzen dena. Ikerketa hori existitzen da. Ikerketa hori 1937an hasi zuten, 1938an hasi zian honi buruzko gauzak ikertzen, argitaratzen. Eta hori Harvardeko unibertsitatean egin zuten, eta egiten ari dira. Harvardeko unibertsitatea momentu honetan, azkeneko urte luzetan, ranking guztietan da munduko unibertsitateik onena bezala konsideratzen dena. Unibertsitate honetan hartu zituzten Harvardeko lizentziatuak, momentu horretan danak gizonezkoak, eta hainbat galdera egiten zizkieten. 2 urtero, hasi zian 37an, eta 2 urtero pasatzen zieten galdetegi bat. 5 urtero egiten zizkieten osasun azterketak goitiberakoak. 5-10 urtero, segun, egiten zizkieten elkarrizketak, bai beraiei, ikusten zuten, nola hitz egiten zuten bizitzako gauzei buruz, bai bikoteekin, seme-alabekin, etxeko besteekin, eta barrez. Orduan, hau da ikerketa bat urtetan indana, eta nahiko modu sakonean eta jarraian, ez? Hori orduan Harvardeko lizentziatuekin edo egiten zuten, baina, jende tipo bada, posizio sozial jakin batekoa, orduan intzuten aldi berean Bostoneko zentroan bizi izan jendearekin. Dala, klase sozial aldetik edala, oso baldintza desberdinetan bizidan jendea, ez? Eta orduan, hoienare bai. Eta, orain dela ez asko, hasi zian hasierako haien seme-alabei gauza bera egiten. Orduan da, ikerketa bat luzatzen dijoana, ez? Zertara iritsi dira? Ze ondoriotara iritsi dira urte guzti hauetan? Pentsatu daiteke motibo askok eramaten gaituztela, arrazoi askok eramaten gaituztela bizitza on bat eramatea, ezta? Beraien ondorioa da, gure bizitzetarako gauzarik onuragarriena konexio sozial potenteak izatea dela. Konexio sozial potenteak. Horrek auspotzen du azkenean zoriontasuna eta osasuna. Eta bakardadea toksikoa dela. Bakardadea esan nahi dut, ez da bakarrik egotea, bezik bilatzen ez dezun, da nahi ez dezun bakardaderi izatea. Bakarrik egotea momentu batzutan ez da gizer, horrekin noski ez da problemarik. Bilatzen ez dezun gehiagizko bakardade hori eukitzea. Halare, hitz egiten dugunean konexio sozialei buruz, hemen ez dute esaten danik zenbat lagun dituzun, edo ezkonduta zauden edo ez da hori kontua. Kontua da, zu egon zaitezke, ezkonduta, baina oso bakarrik. Izan ditzakezu kopuruz lagun asko, baina ez oso lagunduta senditu, ez? Orduan, kontua ez da kopurua, kontua da kalitatea. Eta azkenean ondorioztatu dute kalitatezko harreman on horiek, konexio horiek laguntzen digutela, lehen esan dizudana, laguntzen digute osasun fisiko hobea izatean, buruko osasun hobea izatean, urte gehiago bizitzen, burua argiago edukitzen, buruko gure martxa hobea izaten, ez? Eta, hor jarri dute horako asterisiko txiki bat, harreman onak izateak ez du esan nahi gatazkarik ez daukagunik. Hauek adibidez, esan dute, daude matrimonio batzuk, eztabaida asko izaten dituztenak, baina elkarren babesa fijoa, sendoa, indartsua daukate, beraien gatazkak alik eta modu, sanoneran eraman ezkero, horrek ere asko balio du, ez? Azkenean,
osasunaren munduko erakundeak ere buruko osasunari buruz ari gehala, bai, zoriontasunak horrekin lotura daukanez. Ulertzen du buruko osasuna kontinuum bat bezala, ez da gaixo nago edo sano nago, da kontinuum bat, nago gaixotasunetik gertuago edo osasuntsu izatetik gertuago, ez? Eta esaten du, buruko osasuna izatea ez dela bakarrik gaixo ez egotea. Hor jartzea izu, ez? Horrez gain da, norbera ondo sentitzea, geure buruarekiko sentsazio ona izatea. Eta liberan, babesten gaituzten harremanak izatea. Eta gu komunitatearentzako produktiboak garela sentitzea. Eta egunerokotasunean, ohikoa diren estresak eramaten jakitea. Hori da buruko osasuna, ez? Azkeneko 2 urtetan, ari da gertatzen aldaketa bat buruko osasuna ulertzeko moduan, eta oso interesgarria da. Leheno, ja urte asko dira, buruko osasuna konsideratzen dela osasunaren funtsezko osagai bat. Baina hain beste salto bat eman dute, hauek dira The Lancet da mundu mailako aldizkari bat oso potentenetako bat, eta hor dago batzorde bat, eta buruko osasunari buruz, hauek aholkuak emate dituzte, eta osasunaren munduko erakundeak segitu iten ditu hauen aholku asko, ez? Eta orduan saltoa ja ez da buruko osasuna garrantzitsua dela osasuneako, baizik buruko osasuna funtsezkoa dela garapenerako, gizarteen garapenerako. Hor aurrekoan esan gabe utzi dut, baina horre garbi uzten dute, noski pobreziak, kulturara sarbiderik ez izateak, eta horako gauzek kalte egiten dutela. Baina horiek bezain kaltegarria dira ez eukitzea inguru bat sanoa, inguru bat babesten gaituna. Ez da, fijatu zaten inoiz horako begi batzuetan. Ikusi dituzute begi horietan nola txuririk ez daukaten. Ikusi duzute. Nola gizakiak ez diren beste hominidoek ez daukate txuririk begietan. Eta guk ordea bai. Imaginatu ezakezute zehatidan hori. Haientzako, txuririk ez daukatenentzako, hori abantaila evolutiboa da. Evoluzioan, bilakaera hortan, garatu duten ezaugarri bada eta beraiei ondo datorkie. Eta gurire, txuria eukitzea ondo datorkigu. Zergatik? Bira, hau da Michael Tomaselo, mundu mailako referentzia bada, evoluzioaren azterketan. Esan dute txinpantzeek ez daukate begietako zuria. Ez da beste 220 primate ez gizaki espeziek ere. Edo gutxienez nekez ikusdakiek. Zergatik? Erantzuna da, txuri hori ondo datorkigula. Zuek norbaiti begiaren txuria ikusteari esker ze ikus dezakezue gehiago. Ikus dezakezue beste pertsona hori nora begira dagoen, adibidez. Eta ez badaukazu txuri hori, ez dezu ondo ikusten nora begira dagoen. Igual asmatu dezakezu, baina ez hain ondo. Eta horrek ze erakusten dugu. Hori da, gizakio garatu dugu mekanismo bat, noraiteko konpenetrazioa handigoa izan ahal izateko. Hemen Michael Tomaselok eta bere taldeak, adibidez, artikulu honetan hau oso erreferentzizko artikulua da, oso zitatua, oso erreferentziatua. Eta esaten dute, gizakio dauzkagu oso ezaugarri bereziak eta ezaugarri horietako batzu dira gaitasun oso handia daukagu besteak pentsa dezakeena pentsatu ahal izateko edo detektatu ahal izateko. Baina aldi berean, daukagu gaitasun oso handia gure inguratzen gaitun kulturatik ikasteko eta daukagu borondate oso handia guk pentsatzen duguna transmititzeko. Hori ez da guk dauzkagun ezaugarri horiek bakarrak dira animalien artean. Gure espeziea oso arraroa da alde hortatik. Eta horrek guztiak ahalbidetzen digu parte hartzea kolaboratiboak dian jardueretan, baina ez txingurriek bezala, txingurriek ere parte hartzen dute kolaboratiboak dian jardueretan. Ahalbidetzen digu parte hartzea kognitiboki oso konplexuak dien jardueretan. Orduan, alde hortatik oso animalia bereziak gea. Ez dakit, badaude ikerketa asko, esaten digutenak, nola berdinzaleagoak gean partekatzerakoan, adibidez, jarduera kolaboratiboetan, konparatuta
ez dakit, txinpantzeekin adibidez, evidentea da, hemen pentsatzet inor ez dala inozua pentsatzeko, ez dakit, gizakiak ez garenik gai gauza oso makurrak egiteko, hori evidentea da, ala dala. Baina daukagu gaitasun oso handia bestelako gauza horiek egiteko, ez? Adibidez hori berdinzaleak izateko, altruistak izateko, horrek bereizten gaitu gainerako animalietatik, ez? Eta pentsa ze garrantzitsua dan hori, ja ikerketan, hau puntako aldizkari bada, ikerketan ere sartzen ari direla, lehentasunezko helburu bezala, konexio sozialak lantzea. Jendearen arteko konexio sozialak. Zertarako? Osasun publikorako funtsezkoa dalako. Jendearen arteko harreman onak eta konexio sozialak. Hau Judith Butler da, izango da momentu honetan behar da, mundu mailan ezagunena den feminista. Eta Judith Butlerrek, hau zea bada, dokumental bada, hemen neska batekin, kaletik dijo, oso polita da, bilatzen bat zure YouTubeen da. Eta hemen esaten duen gauzatako bat, bere liburuetan ere funtsezkoa den gauzetako bat, esaten du gizakiok interdependienteak gerala. Hau da, elkarrekiko dependentzia daukagula. Ez dakit, igual pixkat arraro sonatzea izu edo, ez dakit, nolaiteko konotazio negatiboren bat ikus dezakezue dependiente izate horretan, ez? Baina, igual beste erabatea esaten badugu, esan dezakegu, gizakiok besteen beharra daukagula gizaki bezala garatzeko. Eta bestela ez gehala gai ondo garatzeko. Eta hau guztia zertara dator, ez? Pixkanaka gerturatzen nijoa maskulinitatearen gai horretara, ezta? Nei gertu zitzean, oin dela, 2013an izan zen, ordurako hemen Euskal Herrian ja nahiko nabarmena zen maitasunari buruzko kritika. Kritika maitasuna bera kritikatzen. Maitasuna txarra zala, gaur egun asko zedatu hau dago. Eta niri tokatu zitzean, kongresu batean jo nintzen, eta justo Lidia Puigberten panel batean egon nintzen, bere hitzaldi batean. Eta ni uste lehenengo aldiz entzun nola hain garbi, norbaitek esaten zula, garai hartan entzuten desente entzuten zen, ez? Maitasuna zapaltzailea izan daiteke, eta zapaltzailea ez zerta. Lidia Puigbertek esaten zuen, ez, maitasuna askatzailea da. Eta netzako hori erreferentzia garrantzitsua izan zen. Ari horri tiraka, gauza asko deskubritu ahal izan ditut. Funtzionatzea dut zidean. Hau, Bell Hooks da, feminismoan mailan neko izen ezaguna. Estatu batuetan nolabaiteko izen oso ospetsua da. Eta honek maitasuna definitzen du modu konkretu batean. Azkenean, interesatzen zaigu maitasunari buruz entzuten ditugun kritika horiek entzuten ditugunean eta horri buruz hitz egiten dugunean, nik uste importante dela jabetzea maitasuna dela eztabaidagai daun kontzeptu bat. Hau da, maitasuna mesedegarria dan edo kaltegarria dan erabakitzeko lehenengo importantea da jakitea nola definitzen dugun maitasuna. Zeko, segunda nola definitzen dugun, seguraski ondorio desberdinetara iritsiko gara. Eta gero badago beste kontu bat maitasunari buruz, eta da, iruditzen bazaigu kaltegarria dela ze kontzeptuk ordezkatu dezake maitasunak daukan indar hori. Hemen oso interesgarria da Bell Hooksek nola definitzen duen maitasuna. Eta esaten du maitasuna ez dela bakarrik nola baiteko barruko, ez dakit, lilura hori sentitzea, ez dakit, tximeleta sentitzen den zea hori. Ez dela hori bakarrik. Hori ezinbesteko osagaia da, baina horrekin batera, lilura horrekin batera, norbaitekiko lilura horrekin batera, esaten du
ezinbesteko osagaiak diala maitasunean, zaintza, afektibitatea, aitortza, errespetua, konfiantza, konpromisoa, komunikazio ona. Bai? Orduan, klaro, norbaitek esaten baizu, esken ere harremanean, hau gertatu zait, igual ez gara maitasuna buruz hitz egiten nahi. Orduan da, segun nola definitzen dugun maitasuna, gauza batzuk eroriten zaizkigu hortik. Tratu txar guztiak, gaizki sentierazten gaituzten gauzak, horiek ez dira sartzen hola definituta maitasunaren eremuan. Orduan, nik uste dut guri interesatzen zaigula maitasuna holako zehazki hola edo horrelako termino batzuetan definitzea. Zergatik, bizitza hon bat izateko funtsezko motorra dalako. Eta, klaro, hori bazterrea uzten baldin badugu, nolaiteko maila periferikoan uzten baldin badugu, zerk ordezkatzen du hori. Motor hori zeinek ordezkatu dezake. Nik uste dut askoz interesgarriagoa dela, ondo definitzea maitasuna guri interesatzen zaiguneran, eta horren arabera jokatzea. Eta gero, hor sartzen ez zaizkigun gauzak, azterrea uztea, ezta. Momentu honetan, ari da gertatzen, momentu honetan, ez da, aurten hasi, nolaiteko aniztasunaren lerketa bat, ez? Edapen bat, azaleratze bat, mahai gaineratze bat, hitz egiten dugunean maitasunari buruz, ez gara hitz egiten nahi orientazio sexual jakin batetaz, izan daiteke heterosexuala, izan daiteke homosexuala, izan daiteke, ari gara hitz egiten hori norberak erabaki behar dula. Ari gara esaten ez dala iraupen luze, iraupen motx, edo ez da hori. Ari gara esaten importantena dala nor aukeratzen dugun, eta ze irizpideren arabera aukeratzen dugun. Hori da garrantzitsuena. Gizakiok daukagu ezaugarri oso berezi bat, eta da, gauzak ez direla diren bezala hala direlako inposatuta datozkigulako. Egoerak askotan dira segunda nola interpretatzen ditugun. Ez dakit, anekdota txikia kontatzeatik, gure aitona zanak, tren batean adibidez, berak interpretatzen zuen, tren batean zijoanean norbaitekin parean, edukazio honekoa zela ari hitz egitea. Eta jende askok ez duela interpretatzen, ez? Jende askorentzako trenean dijoanean, logikona da, isilik egotea, eta ez aurreko ari hitz egitea, molestatzen diozulako, ez? Orduan, segunda nola interpretatzen duzun situazioa, jokatzen duzu erabatea, edo bestea, ez? Orduan, gizakiok hori egiten dugu leku guztitan. Interpretatzen dugu egoera, eta interpretatzen dugunaren arabera, jokatzen dugu erabatera, edo bestera. Hori da, Jeroen Brunnerrek esanaiek, acts of meaning hontan, esan nahi du, esanaiak ekoizten ditugula. Gauzak, gertatzen zaizkigun gauzak interpretatzeko esanaiak ekoizten ditugula. Eta alde hortatikan, garrantzitsua da oso presente edukitzea maitasuna ikasi egiten dela. Ez dakit, milioika pelikula, abesti eta komentariotan entzungo genuen maitasuna dela gauza bat instintiboa, barrutik ateatzen zaiguna, kontrola ezina, hori adibidez ikerketaren ikuspegitik sustenga ezina da. Maitasuna ikasi egiten da. Ikasten dugu sozializatzen gerenean. Sozializatzen gerenean gure inguruan. Eta inguru hortan ikasi egiten dugu. Ikasten dugu dauzkagun erreferentengatik, dauzkagun harremanengatik, dauzkagun interakzioengatik. Ikasi egiten da. Eta horri oso albiste hona da. Ikasten danez, izango alitz instinto bat, igual ezingo genuke aldatu. Baina ikasi egiten denez, honena da aldatu egin daitekela. Horra adibidez, neurozientzian oso interesgarria da nola bereizten dituzten emozioak eta sentimenduak. Emozioak dira, gure inguruak ematen dizkigun erronken aurrean, ematen dizkigun estimuloen aurrean, nola erantzuten dugun. Nola baiteko erantzun inkostiente bat, hori dira emozioak. Eta sentimenduak ordea, dira
arrazionaltasunari edo behintzat kontzientziari lotuagoak dauden gauzak. Orduan, honena zer da hor? Hola bereizten ditugunen emozioak eta sentimenduak. Honena da, sentimenduak landuz, emozioak eralda ditzakegula. Eta hori oso notiziana da. Arazoak potoloa daukagu, hitz egiten ari geanean, harreman honei buruz, ez? Hasieran esan dizuean Harvardeko ikerketa hori. Nola harreman onak izatea funtsezkoa da. Bueno, arazo potoloa daukagu, ze oso edatua dago, oso presente dago, diskurtso koertzitiboa. Zer da diskurtso koertzitiboa? Diskurtso koertzitiboa da, diskurtso bat, gizartean dagoen zera bat, behartzen gaituna, eta batzutan lortzen duna, guk egitea nahi ez duguna. Zertaz ari gara, maitasunaz adibidez ari garenean, zertaz ari gara esaten dugunean diskurtso koertzitiboa da. Ez dakit, nik uste momentu honetan, erreztasunez, hemen gaudenok behar bada, erreztasunez esan dezakegula, garai batean igual diskurtso koertzitiboa izan zitekeela orientazio aldetik bakarrik heterosexuala izan zitezkela, edo nortasun sexual aldetik nortasun jakin bat izan zenezakela, eta nolabaiteko diskurso potente bat zeon, presioa egiten zuna, zu molde horretara egokitzeko, ezta? Asuntoa diskurtso koertzitiboa hori badala, baina gauza askoz gehiago ere badala, ez? Diskurtso koertzitiboa izan daiteke adibidez, zuk harreman bat izan nahi ez dezunean, harreman hori hainbat motiborengatik izatea. Ze motibo izan ditzakezu? Bat baina gehiago. Adibidez, bat izan daiteke, ez dakit, zure adinekoen o zure ingurukoen presioa. Zuk ez dezu nahi, baina, nolabaiteko presioagatik, esaten dizutelako, bestela aspergarria zehala, edo bestela ez zer badaki zer, zuk zerbait egitea. Askotan, diskurtso koertzitiboaren teknika zein da? Ez badezu egiten, nik esaten dizudana, zigor soziala izango duzu. Eta zigor soziala zein da? Izan daiteke esatea hori, aspergarria zehala, kutre bat zehala, ez dakiz zer. Hori da diskurtso koertzitiboaren teknika. Erabiltzen duen beste motorretako bat zein da? Hor badaude prestigioa daukaten persona batzuk, eta baina ikusiko dugu prestigioa daukaten persona horiek batzutan ez zaigula bat ere interesatzen prestigioa izatea, eta igual ez dezu nahi persona horrekin harreman bat izan, baina izaten dezu. Gaur egun ikerketa asko dauzkagu erakusten dutenak, nahi ez dezun jendearekin harremanak izatea uste duguna, baina asko zoikoa da, garbi izan behar dana, eta da, fake newsi buruz hitz egiten da asko gaur egun, ezta? Gaur egun harremanetan oso arrunta da, fake, nolaiteko faltsuak diren historiak kontatzea, beti izan da, eta gaur egun ere, bada, fake narrazioak edo, ez? Ez dakit, zenbat aldiz, pentsatzen zuek ere detektatuko zen dutela, ez? Zenbat jendek esaten du ze ondo pasazun eta benetan ez zuen hain ondo pasa, edo gaizki pasazun. Dia motor asko, teknika asko, diskurtso koertzitiboak erabiltzen ditunak, jendea behartzeko egin nahi ez duna egitera. Ez dakit, izan daiteke ez dezula egin nahi, edo egin, ez dakit. Modu askotara izan daiteke eta gauza askotara behartu gaitzakete. Hor badago, diskurtso koertzitiboak daukan arpegirik gordinena izan daiteke, genero indarkeria, bai fisikoa, psikologikoa, munduan 3 emakumetik batek esaten du horrelako zerbait sufritu duela. Ez da munduan gertatzen den gauza bakarrik, hori gertatzen da Europan oso arrunta da, zenbaki bere txutan gaude, pentsa dezakegu, gertatzen da, ez, hemen gertatzen da, eta beste leku batzutan bezain beste gertatzen da. Eta gero gaina badago kontu bat, eta pentsatu dezakegu hau adin kontu badala eta denborarekin pasako dala. Baina ikerketek erakusten digute ez dala denborarekin pasako, justu kontrakoa. Gazteen artean,
intentsitate handiagoekin gertatzen da. Orduan ez da denborarekin pasako. Pasatzekotan, gainditzekotan gertatuko da gure esku hartzeari esker. Gero badago beste gauza bat igual entzungo zenutena, eta da batez ere orientazio heterosexuala dutenen artean gertatzen dela. Ikerketak esaten digu ezetz. LGTBI kolektiboari gertatzen zaio berdin. Diskurtso koertzitiboa hor berdina da. Ez da orientazio bat edo bestea edo ez da hori. Horrek ez digu soluziorik ematen honetarako. Hori esaten du ikerketak bintzat. Hau ez dakit ezautuko ez zuten, hau da Peaky Blinders da serie bat. Beste edozein aukeratu genezaken. Eta zeratik ekartzen eta, endala gutxi irakurri nuen periodiko batean, neska batek idatzi zuen, kontatu gaitzun bere esperientzia serie honekin. Eta bere esperientzia zen, lagun askok esan ziotela, kriston seria zala. Kriston seria. Mutilek nagusiki ez guztiek, baina nagusiki nabarmentzen zuten, protagonista, erdiko tipo hori da protagonista, oso tipo azkarra zala. Eta neskek nagusiki, nabarmentzen zuten tipoa oso erakargarria zela. Orduan, periodikoan artikula hori azten zuen neskak esan zuen ikusingoet. Eta nik egia esan berdina inun ikusin seria. Eta, ze deskubritu zuen? Tipo hau, zala tipo bat oso violentoa. Bere helburu nagusia boterea lortzea zen, hori lortzeko, edozein matxakatzeko prestean. Bera parte tipoa nahiko aspergarria zen, ze ia ez du hitz egiten, hori kuriosoa, ez da oso divertigarria tipoa. Persona zintzoa izatetik gutxi dauka. Gero kuriosoa da nola seriean dago neska bat, dago serieko neska, dana ez? Da nolaiteko personaje nagusiari apoioko lana egiten diona. Eta nolait ikusleari sinestarazi nahi diote, tipo hau dela, motxila oso handia daukan tipo bat, eta serieko neska gai dela, tipo hau, maltzurkeritan erortzen den hori, berarekin da honean zintzo bihurtzeko. Bai, da oso gauza tipikoa, ez? Nik lortuko eta hau, tipo gaiztoa da, gaiztakeriak ditu, baina nik lortuko eta tipo hau zintzotzea. Horretak ez du funtzionatzen, zuke daukazunean tipo bat danean erizpide nahiko kaskarren arabera moitzen dana, ez duzu konbentzituko. Persona horrek bere erizpide horien arabera lortzen baditu etekin soziala handiak, ez dakit da jonki bat konbentzitzea bezala, ez duzu inoiz konbentzituko. Zeatik, hola funtzionatzen du eta ondo dijoakio, zeatik aldatuko du. Orduan, zenbat? Orduan, hori importantea, ez garbi eukitzea, hola, konbentzituz, arrazionalki konbentzituz, ez dezula jendea konbentzitzen. Ez horrek ez duela funtzionatzen. Ez dakit beste egidate, aspaldikoa da, El Club de la Lucha, Fight Club, ez dakit ezautze zuten. Ez dakit oen dara 21 urtekoa, edo. Brad Pitt da protagonista hemen, eta hau izan zen, gimnasioak bete zituen pelikula bat. Jendeak ikusi zuen hau, eta esan zuen, nik Brad Pittek bezalakoa izan nahi dut. Eta gimnasioera jungo naiz, eta nahi dut olako fisiko bat eduki. Olako fisikoa daukan jende asko badao, jendea badao pelikuletan. Zeratik izan zuen alako arrakasta Fight Clubek. Brad Pitt oso guapo da, baina badao jende asko oso guapo da nare pelikuletan. Zeratik izan zuen alako arrakasta garai hartan. Ez dakit akordatzen zaten ikusi ez zuten pelikula, eta akordatzen zaten argumentoaz, egia esan nahiko harrigarria argumentoa. Da jende bat, aspertuta dana, bere bizitzarekin, ez dakit oso ondo zerein, insomnioa daukate, eta derrepente deskubritzen dute da, hola, klub bat, edo nolaiteko bilkura bat, elkartzen diana mutilak, elkar jipoitzeko. Eta horrek sortzen du nolaiteko anaitasun bat beraien artean. Eta Fight Club hori da, nola pixkanaka burruka klub hori nola zabaltzen di joan
jende aspertuta dauna ez dakina bere bizitzakin zerei, eta bere bizitzari zentzua ematen dio bere lagunak jipoitzea. Da, erokeri da. Baina kriston arrakasta izan zuen, zergatik. Zergatik. Ez dakit ikastetxetan, arrunta da, ez? Mutil tipo hori, guaiarena iten duna, eta ez dakit, jendea gaizki tratatuz, prestigio puntuak iraztituna. Bai? Fight Clubean elkartzen zian bezala jendea jipoitzeko, klabik sortu gabe, iten duna jendea jipoitu prestigio irazteko. Edo jendea esaten duna, nik ez dut ikasten, guai puntuak irazte dituna, ez? Bueno, aia gauza berari buruz hitz egiten. Hemen ikerketan bereizten dituzte 3 maskulinidade mota. Eta ja iritsi naiz maskulinidade gaira, ez? 3 maskulinidade mota. Deitzen diote tradizionala bati, bestea da tradizional zapaldua, bata tradizional zapaltzailea, bestea tradizional zapaldua. Eta badago beste badala alternatiboa, esan dezakegu eraldatzailea edo dana, ez? Bueno, ze desberdintasun dago. Tradizional zapaltzailea izango litzake, indarkeria edo jendea matxakatzea, tratu txarra erabiltzen duna, jendea matxakatuz, prestigioa irabazteko. Tradizional zapaldua izango litzake, persona hori ez duna zapaltzen, baina ez dalako gai, baina joku horta jokatzen duna, eta miresten duna zapaltzailea. Eta gero izango genuke 3. perfil hori, dela alternatiboa edo eraldatzailea hori, eta benetan hori interesatzen zaigu, ez? Eta horrek, 3. horrek ze ezaugarri dauzka. Batetik, berdinzalea da. Berdinzalea. Eta berdinzaleaz aparte, konprometitu dago indarkeriaren kontra. Indarkeria edo diskurtso koertzitiboa ez da indarkeria bortxaketaren kontra bakarrik. Baizik, jendea behartzearen kontra. Borondatearen kontra, behartzearen kontra dago konprometituta. Eta horrez aparte, saiatzen da asoziatzen, koaligatzen, beste emakumezko berdintzale eta gizonezko berdintzalekin. Bakarrik ezin dago zer lortu. Baina ez da nahikoa, ez? Konpromiso etiko horiek ez dira nahikoa. Zerbait gehiago behar dugu. Ikerketetan, garbi ikusten da ez dakit. Adibidez, ikerketa honek ikertzen du nola nerabeen artean aukeratu behar dutenean ze bikote asko tiratzen dutela agresiboak, violentoak dianek. Asko tiratzen dute. Berdina, ez? Hemen, zitak eukitzerakoan, berdin. Jatorra eztan mutilak asko tiratzen dura. Maloteak edo, nolait esateko. Ikerketa hau, oain dela gutxi argitaratu zuten, da oso interesgarria. Eta hemen, erakusten dute, frogatu dute, inkesten bidez, eta hemen da aspalditik daukaten ikerketa lerro bat, baina aurten lehenengo aldiz lortu dute argitaratzea ikerketa bat, modu kuantitatiboan, zenbakien bidez, estatistiken bidez, frogatzen duten nolaiteko violentziarekiko erakargarritasun hori egia dela. Baita, nola intzuten ikerketa hau? Jartzen zizkieten, kasu honetan neskekin egin zuten, ez da neskei dagokien kontua dakarri, noski. Baina, kasu honetan neskekin egin zuten, eta jartzen zituzten mutilen argazkiak. Beti argazki bera zen. Ez izateko gero, eske estetikoki hau gehiago gustatzen zait, hau baina. Orduan, jartzen zituzten antzeko, argazki berarekin mutilaren deskripzio desberdinak. Eta orduan, esaten zieten, mutil horrekiko, nolaiteko ze ingo luketen mutil horrekiko. Egun bateko, o gau bateko harreman batean, enroiatuko liake berakin, o ez. Mutil horrekin harreman luzeago batean egongo liake, edo ez. Eta, ekarri dut, ze testu jartzen zieten ikusteko nola dijoazten, nolakoa zen, jakingarria dela.
Adibidez, mutilo bati buruz, testua zen, erderaz esango, gazteraz esango zuet. Él es un bastardo divertido. Parece desinteresado por las chicas y ni siquiera puede recordar sus nombres después de conectarse con ellas. De hecho, se ríe de sus amigos que actúan de esa manera. En ese momento algunas chicas quieren estar con él de nuevo y él las desprecia persistentemente. No es tan sensato y bueno como sus amigos, pero su carácter fuerte lo convierte en alguien interesante para descubrir. Muchos lo han intentado. Él es alguien para ser rescatado. Ay, Peaky Blinders de Juan. Tiene una personalidad difícil. Beste mutil bat, beste eskribapen bat. No quieres que te guste, pero sus ojos son hipnóticos, te atraparán. Probablemente solo serás otra chica con la que ha estado, pero la mayoría no se avergüenza de admitir que sueñan con ser la única que los salve. A pesar de que les ha tocado sin su consentimiento, mutilak neska, sin su consentimiento, creen que pueden cambiarlo. Él es el chico más excitante. Su personalidad da miedo, pero te hará babear. Orduan hau dira, violentziarekin nolaiteko zerikusia daukaten perfilak. Eta daude beste bi perfil ez daukatenak zerikusirik. Él es el chico con el que todas las chicas sueñan estar por el resto de su vida. De buenos modales, cortés, respetuoso con todos. Él sabe cómo tratar a las chicas como reinas. Se preocupa y es atento. Mis amigos dicen que es una pena que no sea más hombre. Tazkena. Abierto y amigable. Hace que las chicas se sientan cómodas. Es simpático, divertido, dedicado y mantiene conversaciones interesantes. Él es el chico de buen corazón que las madres aman. Bueno, orduan, zeintzu zian ikerketa honen emaitzak, zeinekiko erakargarritasuna zeukaten, sentitzen zuten, erantzun zuten neska horiek. Bueno, hor, nik uste oso pizkorrak izan ziala ikertzaileak, eta ematen zizkieten galdera erantzuten zutenei hainbat aukera, ez? Esaten zuten, zure kasuan, gau baterako rolloan hau aukeratuko zenuke edo ez? Zure kasuan bizi osorako epe luzeagorako harreman batean hau aukeratuko zenuke edo ez? Hori izan ematen zuten aukeratako bat. Baina gero bat zeon, eta zure lagunek zeingo lukete mutil honekin. Rollo motxo baterako, epe luzerako, hori zure lagunek. Eta bat zeon beste aukera bat. Eta zan, neskek oroar zeingo lukete. Bai, hola, orduan, bueno, argien hitzeiten zutenek esaten zuten nik egingo nuke. Ja, jende askori kostaiten zitzaion erantzutea, eta orduan esaten zuen, bueno, nik enuke egingo, baina nire lagunek seguro egingo luketela, eta gehien kostatzen zitzaienak erantzutea esaten zuten, bueno, nik enuke egingo, nire lagunek ez dakit, baina neskek orokorrean egingo lukete. Bueno, orduan ze emaitzetara iritsi zian. Iritsi zian emaitza hauetara. Esaten zuten. Tipo malote hauek, ziala, gehien erakartzen zutenak zeatarako, harreman motxetarako. Eta ordea, beste tipo horiek, onak zianak, baina ez oso erakargarriak, ziala egokienak harreman luzetarako. Bai? Eta hor, ikerketa horrek ze erakusten digu? Erakusten digu hor disoziazio oso importante bada, hola. Erakargarritasunaren eta onaren artean. Komeni zaigunaren eta erakartzen gaituenaren artean. Eta, karo, hori, ez dakit. Pentsatzen jartzen baldin bagea, horrek ze esan nahi du. Esan nahi du, adibidez, beste terreno batea igual ekarrita ez dakit. Izan daiteke, maite gaitun jendea igual, ez dakit, ez egula beste batzuk bezain erakargarria iruditzen, edo maite ez gaitun jendea erakargarria iruditzen zegula, edo gutxiesten gaitun jendea maite degula, ez dakit. Hor badaude oso biztea zoriontxua ez izateko osagai oso eraginkorrak.
Orduan hemen kontua zein da? Guk nahi baldin badugu hasieran hitz egin dugun hori, ez? Bizitza on hori, urte askorako, osasuntxua, buru argia, zoriontxua, ez da gizet. Interesatzen zaiguna da, importanteak dian elementu horiek lerrokatzea, ez? Lerro berean jartzea, elkarri laguntzea, ez? Eta hortarako importantea da ikuspegi aldatzea. Baina ikuspegi aldatzea ez bakarrikan ikuspegi etikoa, bai? Bestelako ikuspegiak ere bai. Egia esan, azte baldin badea hausnartzen 2, 3 edo 4 aldiz, eta igual 15 aldiz behar dugu hausnartzea, persona gaizki tratatzen gaituna, gure harreman afektibo-sexualetan, horrek, ez dakit, horrek eman dizaguke benetan epe ertainera nolaiteko satisfazioa, plazerra. Ikerketetan nahiko garbi agertzen da, ez? Orain dela gutxi argitaratu dute artikulu bat, eta esaten duena nola saiatzen zen, hainbat persona ikertzen zituzten, eta nola saiatzen zen plazerra sentitzen teorian prestigiozkoa zen mutil batekin, prestigiozkoa zen, oso ondo baloratua zeon, bazeukan adinkideen presio bat horrekin eoteko, ze begira, zurekin egon nahi du, eta ez zuen plazerrik sentitzen persona horrekin. Hori importantea da, ez? Importantea da ikusaraztea, mahai gainean jartzea, gaizki tratatzen duen jendeak, ez daukala ausardiarekin inungo zer ikusirik. Normalean, hori ere ikerketan nahiko garbi ikusten da, ez? Jendeak gaizki tratatzen duenean, tratatzen du gaizki ez ausarta dalako edo boteretsua dalako, bilatu egiten dute gaizki tratatu dezaketena. Ez dute edozein tratatzen gaizki. Badakite batzuk ezin dituztela gaizki tratatu. Ze bestela, bueltan, jipoia jasoko lukete, auskalo zen motatako jipoia. Orduan zeiten dute, aukeratzen dute gaizki tratatu dezaketena. Eta hori tratatzen dute gaizki. Hori ez da ausarta izatea, hori koldarra izatea da. Eta orduan alde hortatik hori importantea guke garbi okitzea. Eta justu kontrakoa, horako gauzak salatzen dituna, horako gauzen kontra egiten duna, ausarta da, ze badaki bada hola diskurtso koertzitibo bat, diskurtso koertzitibo horrek uz dezakela, bere testu inguruan, etiketa gustoko ez batzukin momentu batzutan, eta hala ere, ausardiaz aurre egiten dio, horako perfila duen jendeari, ez? Horako perfila duten harremanei. Importantea da hori, ez? Hau da Jesus Gomez, bere liburu honetan, abiarazten da, oin hemen kontatzen nahi naizen ikuspegi aldaketa hau, ez? Eta esaten du, hori ez dala nahikoa alde etikoa lantzea. Ona dana. Hau ona da, eta egin behar dezu. Ez da hori nahikoa. Ze horrekin ez dezu lortzen ezer produktiborik. Lortu behar dezuna da uztartzea diskurso etikoa erakargarritasunaren diskursoarekin. Hau Florentzia da. Florentzia da berpizkundea horraz izan. Berpizkundea Bizantziotik etorri izan jendea. Eta horre berreskuratu zituzten Grezia klasikoko, eta zergatik ekartzen dut hau honea. Berpizkundeak bere proposamenean proposatzen du besteak beste etika, estetika eta zientzia lerrokatzea. Etika, estetika eta zientzia. Etika izango litzake ona dana. Estetika izango litzake erakartzen gaituena. Eta zientzia izango litzake egia dena. Bai? Egia dena. Orduan, berpizkundearen proposamena hori da. 3 elementu hauek lerrokatzea, elkarrekin lanean jartzea, elkar laguntzea. Problema daukagu. Hau da Max Weber, hau da soziologiaren sortzaileetako bat, oso tipo argia. Eta honek esaten zuen, gizarteen beragitzen zion arrazionalizazio prozesua.
kontzeptua hitz hori egokina da, baina berak esan zuen arrazionalizazio prozesuen bitartez, besteak beste gizartetan gertatzen gauzetako bazan, etika, estetika eta zientzia bereiztu egin ziala, bakoitzak bide bat hartu zuela. Eta hainbeste bereiztu zian, ze batzutan posible zen estetikan goi mailan zeon gauza bat, gero eta gorago egotea, ez bakarrik etikaren gandik bereiztuta, baizik etikaren kontra eginda, adibidez. Esaten zuen, bera jartzen zuen, adibidea jartzen zuen, Charles Baudelaire, Las Flores del Mal, dago poema liburu bat, ez? Eta pentsa ze izen buruan, Las Flores del Mal. Hor bilatzen duena da, nolaiteko merito estetikoak edo erakargarritasun puntuak irabaztea, gaizkiaren gainean eraikita. Hori da idea. Orduan, esaten du, hau da kontua. Orduan, gero gaina Max Weberrek esaten zuen hori, ez zeola modurik elkartzeko. Hiru lerro horiek ezin ziala elkartu. Kontrako iritziak badauzkagu zorionez, eta gaina funtzionatzen dutela badakigun iritzia dira, ez? Paulo Freirek esaten zuen, hemen esaten hitzak benetakoak dira, ekintza eta hausnarketa estuki lotzen dituztenean, eta ondorioz, praxi direnean, beraz, benetako hitzak esateak ezinbestean dakar mundua eraldatzea. Zer esan nahi du honekin? Esan nahi du, importantea dela hitzak, hau da, hitz egiten ditugun gauz horiek eta gure ekintzak bat etortzea. Hau da, esaten badigu, gure emozioak esaten badigu, persona batek erakartzen gaitula, eta arrazoiak esaten badigu, persona horrek kalte egiten digula, hor problema badaukagu. Eta problema horren gainean lan egin behar dugu. Akoratzen noa esan dizudan leheno, emozioa eta sentimenduak. Badaukagu lan egiteko eremua. Ez dira emozioak, dira sentimenduak. Baina hor problema daukagu, eta ondo dago jakitea, kostiente izatea, ur hori, ikusezina dan ur hori, gai garela ikusteko, eta kontzientziaren bidez landu dezakegula. Nola landu? Lantzen hasi daiteke, ume batekin adibidez, hasieratik. Jaiotzen da momentutik. Horti dator hori, zero indarkeria, zero urtetatik, ez? Aitzaki asko dabiltza zirkulazioan, ez? Motxilaren idea hau, kristo motxila dauka, eta horregatik jotzen du, edo horregatik egiten du ez dakiz zer. Edo, garapenaren fase honetan, adin honekin, normala da, ez dakit nik, koska egitea. Aitzaki horiek kendu inbar ditugu, eta ulertu behar dugu, hori justifikatzen dugun enean, ari gehala umeak sozializatzen violentzian. Ze momentu hontako violentzia, gero sortuko dana horren gainean eraikitzen da, ezta? Gero gainea, truko asko egiten ditugu ez dakit. Adibidez, komentario tipiko bat. Bira, ze azkarra dan tipo hau. Nola, lapurtu dien musua ez dakizenik. Ez ume batek. Zertaz egia hitziten. Ze adinetan da hori onargarria eta badago muga bat? Ez dago mugarik. 0 urtetatik hori ez du musurik nahi, ez du musurik eman nahi. Baina ez da, ez? Eta ez gainea, emaiozu musua, eta gainea ze azkarra dan lapurtu diola musua. Horako komentarioak eta horako idea dauzkagu 1000. Importantea da, 0 urtetatik identifikatzea noiz aigean lotzen jarrera batzuk violentziarekin. Ze hori legitimatzen dugun enean, iten aigea violentzian sozializatzen. Lehen osaten genduna, beste tipo hori, esaten gendun, salbatu daitekeen mutil, malote hori, ez? Zuk lehen osan dauna, hori komentzitzen saiatu zaitezke, baina ez dezu komentzituko, ez da posible. Ondo dijoakio, ez dezu komentzituko. Nola lortzen dezu jarrera horiek aldatzea? Igual batzungan aldatzea kosta iten da. Baina inbardana da jarrera horiek isolatu. Ez pertsonak, jarrerak isolatu. Eta hori nola lortzen da? Hori lortzen du taldeak. Taldeak lortzen du. Gaur egun,
adibidez eskoletan, bullyingaren kontrako estrategia eraginkor bakarrak dira, ez zentratzen dianak nolaiteko zigorretan batez ere zentratuta daudenak, ez mediazioetan zentratuta daudenak, baizik taldean zentratuta daudenak. Persona batek bullyinga egiten duenean, norbait matxakatzen ari danean, zergatik egiten du. Egin dezake guk talde bezala elikatzen degulako. Elikatu egiten dugu. Ez badio batzuk, babestu egin dezakete. Eta beste batzuk, babestu igualez, baina ez dute kontra egiteko ezer egiten. Lekukoak dira. Hori da, bystander agertzen den hori da, lekukoak dira. Lekukoak. Zu bystander, lekuko hutsa zeanean, legitimatu egiten da zu hori. Eta orduan hori nola aldatu daiteke? Lekukoak aktibatuz. Hor deitzen dio, bystander intervention. Eta hori da gakoa. Taldea aktibatzea jarrera horien kontra. Hori da gakoa. Hori eskola batean gertatu daiteke, baina gertatu daiteke sare sozialetan, ondela gutxi irakurri nuen, nola sare sozialetan jendeak harremanak izateko Twitter batean adibidez. Nola da posible, egotea berdintasunan alde ez violentzian kontra, eta gero jendeak Twitterren elkar tratatzen duen bezala tratatzea. Hor badago problema bat, ez? Hori da, ez? Lekuko izateari utzi, eta horri aurre egin, ez? Horri importantea da, hori gertatu da dein, lekuko izateari utzi eta parte hartzeko ze hori, lehen esan detena, hori ez da bakarka egiten den gauza bat, hori ez da posible hartuta, derrepente, nik bakarrik egingo dut. Bakarka gauzak zaila dira. Gakoetako bat laguntasuna da. Laguntasuna da babesteko faktore garrantzitsuenetako bat. Eta hori ikerketetan garbi dago. Eta horregatik importantea da lantzea laguntasuna propio. Ez ustea aber gertatzen den, o ez den gertatzen. Hori laguntasuna landu egin behar da. Ura, nola esaten genuen uraren ze hori, hori kontzientziara ekar dezagun, eta landu dezagun aldatzen lagunduko dugun funtsezko faktoretako bat, laguntasuna. Laguntasuna honen oski. Artikulu honetan oso interesgarria nola kontatzen duen, laguntasun sare batek mutilei lagundu diezaiekela laguntasun ona, laguntasun on horrek lagundu diezaieke mutilei aldatzen. Jende askontzako aldatzea gauzak aldatzea beti da nekeza. Baina daukazunean harreman sare bat, konexio sozial onak, sare hori daukazunean errexagoa aldatzea. Hor batzuk imarrituzten aldaketak oso sakona dira. Eta hori inalizateko behar ditugu sustenguak. Eta sustengu hori dira konexio sozialak. Ikuspegi aldatu. Hori da kontua. Aldatzea nola ulertzen ditugun gauzak. Hori egin daiteke? Bai, egin daiteke. Hau oso ikerketa interesgarria da, uste dut, lehen urtean argitaratu zutela. Eta, hau da, besteak beste, neurozientziaren arloan ere, neurozientziaren baliabideak erabili dituen ikerketa bat. Eta hemen zer egiten zuten? Eskatzen zieten, beraiek, leno, bizitzan zehar, izan zuten harreman afektibo-sexual bat gogoratzea. Baina, harreman bat izan zuna konnotazio negatiboren bat. Zerbait ondo junetzana. Zerbait. Izan diteke zerbait oso potoloa edo zerbait harina. Orduan, kasu honetan ere neskekin egin zuten. Eta zer imartzuten? Gogora ekarri oroitzapen hori, beraien esperientzia hori, eta deskribatu. Eta, paper batean, kasu honetan izaten zen, paper batean deskribatzen zuten, idazten zuten, esperientzia hori. Gero, ematen zieten, lehen ikusi dugun Jesus Gomezen liburu horren pasarte batzuk ematen zizkieten irakurtzeko. Eta, hitz egiten zuten pasarte horiei buruz taldean. Pasarte horietan zer gertatzen da? Nolabaiteko saiakera bat dago, kontzientziara ekartzeko zer dan tratu ona
eta zer dan tratu txar. Eta irakurketa horren ondoren, eta hori kontzientziara ekarri ondoren, eskatzen zieten neska hauei berriro gogoratzeko hasieran gogorazi zuten, gogora ekarri zuten esperientzia hura. Bai, hasieran inungo zei gabe idazten zuten, eta gero irakurketa eta kontzientzia lan baten ondoren, berriro gogoratzen zuten, gogora ekartzen zuten esperientzia hura. Eta ze gertatzen zen? Ikerketa honek demostratzen du, dauzkazunean interakzio egoki horiek, kontzientziara ekartzen dezunean, ikuspegi aldaketa hori, posible dela, oroitzapenak aldatzea. Memoria ez da, hori neurozientzian oso ikertua da, ja gauza bat onartua da ona, memoria ez da gauza bat egonkorra aldatzeztana. Memoria aldatu egiten da, denbora guztian. Eta aldatzen da, segun eta orain, ze bizi dugun eta gauzak nola ikusten ditugun. Memoria etengabe aldatzen da. Eta aldatzen da gaur egungoa oinarri hartuta. Orduan, hemen ze lortzen zuten momentu honetan interakzio onak edukita eta kontzientzia ikuspegi egoki bat edukita, beraien oroitzapenak aldatzea. Eta zehati da hori garrantzitsua. Guk oroitzapenak zer dira? Azkenean dira, memorian ondo ainguratuta dauden oroitzapen idea horiek. Eta idea horiek dira, gero gidari dianak momentu honetan hartzen ditugun erabakiak hartzeko. Oroitzapen horiek dira, gure irizpide momentu honetan hartzen ditugun erabakiak hartzeko. Orduan, karo, gai baldin bagea, gure oroitzapenak aldatzeko, gai gea momentu honetan erabiltzen ditugun irizpideak aldatzeko. Eta hori egin daiteke. Horregatik, problema baldin badaukagu, eta ez bagea gai ondo lotzeko gustatzen zaiguna, eta mesede egiten diguna, badakigu posible dela hori aldatzea. Honekin bukatuko, ez da egiten boraz nola di, Juan? Kando? Horrekola xeukatuko. Baina, hau da leheno, oso gainetik ez dizuete aipatu, baina ontxe urtarrilean argitaratu duten artikuloa, eta oso nuztet irakurtzeko modukoa dela. Hauek esaten dutena da, gizakiok daukagula plazerrerako joera. Plazerra bilatzeko joera daukagu gizakiok. Eta, esaten dute, egia dela, plazerra bilatzearen joera hori kortozirkuitatu daitekela, hori egiten dugula, baina posible dela hori aldatzeare. Hemen hitz egiten dute maitasun erromantikoari buruz. Gaur egun, lehen aipatu dizu dana, ez? Maitasun erromantikoa nahiko kritika asko jasotzen nahi da, gure esfera publikoan. Eta nik uste oso eztabaida interesantea da hor, esfera publikoan maitasun erromantikoari buruz, ez? Eta hauek jartzen duten ikuspegia horri buruz da, maitasun erromantikoa tradizionalki garai batean zan ez berdintzalea. Maitasun erromantikoa zan ez berdintzalea. Hau da, neska mutilaren azpitik konsideratzen zen. Estatusean edo, ez dakit. Baina aldi berean maitasun erromantikoak harreman ez berdintzale horretan, berriro diot, harreman ez berdintzale horretan, errespetuzko tratua bermatzen zuen, maitasunezko tratua nolaiteko pasioa edo bazeon, eta inoiz, maitasun erromantikoan, inoiz etzeon indarkeriarik. Hori da, ez dakit, behiratzen baditugu ipuiak adibidez, ipuiak, evidentea da, tratu ez berdintzalea dela, ez dakit, oain dela gutxi, alabak esan zian, eske beti mutilek salbatzen dituzten neskak. Esan zian, bizar urdinen ipuiari buruz. Beti mutilen salbatzen dituzten neskak eta zion grazia handik iten. Egia da, maitasun erromantikoaren eredu tradizionalean, hola da, ez berdintzalea da.
baina egia da aldi berean, hor pasioa daola, bai? Eta daola errespetuzko tratua betire baldintza horietan, eta inoiz ez dagoela indarkeririk. Bai? Orduan esan dute, hori da maitasunaren bertsio tradizionala. Eta esan dute, gaur egun, feminismoaren ekarpenei esker, maitasune romantikoak gainditu dezake eta gainditzen ari da ezberdintasun hori. Bai? Hau da, mantendu ditzake ezaugarri interesanteak, hau da, pasiozko zea hori, moitzen gaitun zea hori, errespetuzko tratua, eta ez indarkeria, baina gainera gehitu diezaioke horri berdintasunezko tratua. Eta hor ja, dauzkagu interesatzen zaizkigun osagaiak, ezta? Bueno, hori da hauek ikertu nahi zutena, eta oso interesgarria da, bereizten dituzte 3 perfil mota, ez? Eta bereizten dituzte batetik, berdinzale eta, etika eta estetika onak elkartzen dituzten horiek, bereizten dituzte bestetik perfil hori zeinetan gustatzen zaiena eta mesede egiten diena kontrajarriak diren, bai? Eta bestetik bereizten dute 3. perfil bat, eta da, nola, disoziazio horretatik, etika eta estetikaren disoziazio horretatik, asoziaziorako pausoa ematen dutenak, ez? Eta, nik honekin bukatuko dut, eta bukatuko dut esanez, mezua da, nola gizakiok daukagun plazerreako joera hori. Interesatzen zaigula, ondo, mesede egiten diguten osagai horiek guztiak lerrokatzea. Ez badauzkagu lerrokatuta, badakigu lan egin daitekela hori egiteko, ez? Eta nik uste interesatzen zaigula, ez bakarka, bezik alik aldan neurrian taldean hori lantzea. Honekin bukatuko dut, eta hori nahi badezute, zalantza aldin bauzko zute, kritikak, komentarioak, nik uste hori momentu hona dela, elkarrezketa irekitzeko. Dena oso argi editu zaizu eta oso ados zaudete denarekin, ez, garbi da. Oinarrizko galdera da zela. Nola indaiteken hori? Hori da segun nun. Ibaldin bagea ikastetxe bati buruz hizketan adibidez, hori oso ikerketan adibidez nahiko nabarmena da nola egin behar da, ez? Ez dakit, adibidez, ikaskomunitate batean tresnak jarrita daude. Tresnak, evidentea da, hor badago eredu dialogiko bat laguntzen dizuna hori iten. Dena den, badago gauza bat, igual, oain boz pixkat ikusezin pasatzen ari dana eskoletan, eta da, horako gauzak lantzeko, ez dala bakarrik eredu dialogikoaren, ez dakite, pentsatzen eta ausarten kluba, eta gauza horiek ondo funtzionatzen dute. Baina, eredu dialogikoa da prebentzio eredu bat. Konponbide eredu bat, atazkak sortzen dira, eta orduan konponbideako eredu bat ere bada, baina prebentziorako eredu bat ere bada. Bide batez, horako gauza martxan jartzen denean, normalean gertatzen da, ez dakit, zenbat zaten hemen irakasleak, o ez dakit, irakasleok, ni irakaslea naiz, eta izan naiz, lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, eta konturatzen zea,
kosta egiten da batzuetan kontuatzea, baina kontuatzen zea ez dezula ikustenia. Bai, ikusten dezuna oso mugatua. Osea, gauzeta zenteatu zaitezke komunikazioa hor fluxu hori ona danean, eta bestela gauza gehienetaz etzea kontuatuko, gauza askotaz etzea kontuatuko. Hori hola da, evidentea da, horrek horrela funtzionatzen du. Orduan, modelo eredu dialogikoa martxan jartzen dezunean, komunikazio fluxu hori hobea baldin bada, ze gertatuko da? Lehenengo gauza gertatuko da, batean dituko zaizula, gatazkarik etzeon lekuan, batean gatazka piloa dauzkazula. Baina ez da hori gertatzen nahi dena. Gertatzen dena da, zu azkenean kontuatu zela badaudela. Eta hori oso desberdina da. Ez da ez daudela. Da, azkenik kontuatu zela badaudela. Ni gertatu zait personalki, esatea, ostras, nola nahi zontaz kontuatuta. Nik uste dut erantzuna, nola kontuatuko zinen. Nola daukazun ze testu ingurutan moitzen zean, zaila da kontuatzen. Orduan, lehenengo gauza hori da, ez? De repente ez da izema gatazka ikus ditzakezula, baina egon badaudenak. Eta orduan dauden horiek konponbidera bideratu behar dira. Baina eredu dialogikoaren bertutetakoa da, dela prebentzio eredu bat. Eta prebentzio eredu bat esan nahi du dela, sortu behar diala, hor Freirek esaten zuna, ez? Hitza eta ekintza uztartzeak zinbestean dakar testuingurua eraldatzea. Eta horrek ze esan nahi du, adibidez eskola batean, zuk baldin bauzkazu, adibidez, talde elkarreragile asko, eta talde elkarreragileek ondo funtzionatzen badute, hor ze ari da gertatzen. Ari da gertatzen, eskola batean zeintzu dira, ze helburu dauzkagu. Funtsean dauzkagu 3 helburu. 3 helburu bakarrik. Bat da, ezagutza instrumentalak. Hau da, ikastea, hizkuntzak, matematika, horiek ikastea. Hori funtsezkoa da. Zein da beste helburua? Beste helburua da balioak. Balio onenak ikastea. Eta beste helburua, 3. da emozioak eta sentimenduak. 3 gauza horiek. Eskoletan hori lantzen dugu. Hori da gure helburua. Gero, horrek dauzka beste, esaten ditugu modu askotara, baina funtsean 3 gauza horietan nahi geha, ez? Talde elkarreragile batean ze ari da gertatzen. Talde elkarreragile batean ondo funtzionatzen duenean, haizea interakzio aberatsak sustatzen. Eta interakzio aberatsak sustatzen dituzunean, sustatzen haizea ezagutza instrumental bat erabiltzea. Eta orduan, erabiliala ikasi egiten duzu. Baina hortaz aparte gauza askoz gehiago gertatzen ari dira. Ari da gertatzen, parte hartzen dutenen artean, harreman berdinzale bat. Kasu askotan gertatuko da, bestela harremanek izango luketen artean, harremanen bat gertatzen dela. Interakzioen bat, hartu emanen bat, eta hori oso positiboa da. Baina haizea sortzen formato bat, interakzio formato bat, nun harreman egokia gertatzen diren. Eta orduan haizea eredu onak ematen, eta haizea hor parte hartzen dut honeiei eskaintzen testuinguru bat, nun harreman honetan sozializatzen ari diren. Orduan, adibidez, pentsa ezakegu, talde elkarreragileak dira oso onak, hobeto ikasteko, bai, eta horregatik oso ona dira. Baina ez da hori bakarrik. Hortaz aparte, horrekin laguntzen dugu harreman onak lantzen. Eta orduan zein da kontua? Aldan neurrian, ikastetxe batean, zabaltzea olako testuinguruak. Harreman onak lantzeko testuinguruak. Gero ze gauza gehiago egin daitezke, ikastetxetan, gauza hauek garatuen dauzkaten ikastetxetan lantzen dute, lehen esan dizuena, taldeak nola eragotzi ditzaken jarrera violento hauek, eta hortarako zer egin daiteke, adibidez, ez dakit, sortu daiteke eskolaren araua, adibidez, landu daiteke, hausarten kluba, horako gauza dira, ez. Maskulinitate, lehen zauze importantan dan taldea, eta zenek ez dan, eskolatik kanpo, gizonen taldeak, badakit, ari diela hemen da, zenek ez adan puntatzea, eta
toki bereziak izan bidea, gizontaldeak. Berezik toki. Horri buruz, zeo zer, gizontaldeak buruz. Bai, eta gaina eremu batzuk beste batzuk baina zailagoa dira, ez? Baina gauzak egin daitezke. Eta egin, nire esperientzian adibidez, baina dara oso hilabete gutxi nik futbolean jokatu izan dut beti, eta seitze jokatzen. Eta askotan kirolan eremuko oain ze bertatuan Kobe Bryanekin, ez? Bueno, kriston jokalaria zen, ezakit, ikaragarria zen Jordanen urrengoa, hilda eta errepente santu bihurtu dute. Eta total, ezakit, bortxaketa kasu batean sartuta, entzala ezakit. Horako, kirolaren mundua bada alde hortatik, leku bat lantzekoa, ez? Baina egin daitezke gauzak, ezakit. Nik adibidez futbolean jokatzen dut, eta WhatsAppak dira, nahiko eremu batzutan nazkagarria, ez? Baina ez dakit niri gertatu zait, gure WhatsApp horietan, jendeak esku hartu du. Eta jendeak esku hartuta gauzak aldatu india, eta hobetu india. Baina, karo, ezin da izan batek esku hartzea eta bakarrik ustea, adibidez. Horretik da importantea taldean egitea. Taldean egitea ez du esan nahi jende guztiak egingo dunik. Ondo di joakionak ez du ingo. Berari ondo funtzionatzen badio ez du ingo, baina ezin bar da. Persona ez, baizik eta jarrera bazterrea utzi. Baztertu. Eta orduan saiatu jarrera on horiek zehatzen. Eta indaiteke. Karo, betire jakimar dugu noiz zer egin daiteken. Ez gara kamikazeak izan behar, baina bai ausartak. Esan zen. Ez dela erreza baztertzia, eta oso beldurgarria ematen. Irudi, garela, ez da hola, baina ez da erreza gizonak ez dela atzia bazterrien batzutan. Bai, gero hor kontua dare bai... Gero fondoan zer da beste gauza da, baina da iragara... Bai, hor kontua dare bai, diskurso koertzitiboak horrekin jokatzen du. Esaten du, zua ateatzen mazea diskursotik, egurtu egin zaitu du. Hori da, hola funtzionatzen du. Orduan, klaro, jakin imar da, norarte egin ezakegun da norarte ez, eta egia da, egiten dugun heinean, batzuk moitu ingo zaizkigula, kontra. Baina horrek ez du esan nahi egiteari utzi behar diogunik, baizik, betire babesarekin, gauzak egin daitezkera, eta egin baldin daitezke, komeni dela egitea, ez? Ni lehen aipatu duzu igual gazteekin, ez, eta taldien nola eragin, talde osoan. Eta orduan nik uste dut askotan ikusten dutela, eurok estetikaren hizkuntza, o etikaren hizkuntza, estetikaren batez ere oso menperatuta dutela. Orduan askotan badakite estetikoki zer da guk entzuten nahi duguna, irakasle gurasoen moduan, eta gero ze punturaino, lehen aipatu duzuna, ez garela konturatzen, eta badagoela azpimundua, eta horra zelan heldu, ailegatu, berrien arteko elkarrizketa oso importantia da, eremu berdinean eroka ego ikustia, baina askotan, zailtasunak egoten dira, horra ailegeko. Mira, gupen dela urte batzuk genuen ikerketa bat, sextinari buruz. Sextina da, nolaiteko izaera sexualeko irudiak bidaltzea eta jasotzea. Eta hor jendeak erantzuten zigun, oso arriskutsua zala, zitzaiola gustatzen egiten zuen jendea, ez dakiz zer, eta gero ez dakizen batek esaten zuten beraik egiten zutela. Orduan hor, nolaiteko diskurso etikoa oso barneratuta zeukaten eta esaten zuten, bere buruari esaten zioten, eta aldi berean garbi esaten zuten batzuk, berari gustatzen zitzaiela egitea. Hor, importantea da ere bai, garbi eukitzea, hau lantzen nahi gehanean, harremanak lantzen nahi gehanean, eta bar, gure ikuspegia beti izan behar dela askatasunetik, eta askatasuna errespetatuz. Hau da, zuk gazte bati, esango diozu nahi dezuna, baina berak erabakiko du berak zer egin. Orduan, gero gainea, badago beste kontu bat, eta da, baldintzatuta, zenbateino gauden baldintzatuta gauza bat egiteko edo bestea egiteko.
baldintzatuta denok daude baldintzatuta. Maitasuna ikasi egiten da, harremanak ikasi egiten dira, eta norbaitek esaten badizue, karo, zuk hori egiten duzu baldintzatuta zaudelako. Ba, hori esaten dizuen personari, bueno, uste kontrara azterketa bat ere merezi dula persona horri egitea. Zeratik, ze baldintzatuta denok daude. Eta hor kontua da, lehen aipatuten uraren ze hori ikustez ditugun gauza horiek, zenbateño ekartzen ditugun kontzientziara, eta orduan kontzientziara ekarrita zenbateño geran gai aukeratzeko edo ez aukeratzeko. Orduan, zure galderari erantzunez. Interesatzen zaigu sortzea espazioak interakziorako eta hausnarketarako. Hori interesatzen zaigu. Izan daitezke, eskolan adibidez, irakurtzen nahi ganean obra klasiko bat, eta obra klasiko horri buruz hitz egiten dugun bitartean, 1000 gauza atea daitezke oso baliagarriak, baina izan daitezke beste momentu batzuk bai. Importantea da sortzea momentuak hitz egiteko, entzuteko, gauzei bueltak emateko. Eta hola, gai izango gea ikusezina dan hori, berezkoa, hola dia gauzak hori bazterrea uzteko, eta kontzientziara ekartzeko. Eta kontzientziara ekartzen dugun heinean, aukera sortzen dugu, aukeratzen. Baina, klaro, pertsona batek hitz egin eta ezakizer eta bakizer, gero berak erabaki behar du. Berak bat, pertsona batek baldin badaki, honek kalte egiten diola, eta ondo latunduta baldin badauka eta ezakizer, berak erabaki beharko du. Baina behintzat, erabaki dezala, informazio guztiarekin eta hausnartzeko aukerak izan da. Orduan guk zein dezakegu, ez dugu beragatik aukeratuko. Egin dezakeguna da, hitz egiteko, hausnarketarako, interakziorako, espazio horiek, aukera horiek sortu. Hori da gakoa. Guran eran galdetzen, zelan urraketan duzuzuk, ume txikinak, dakoin, hain erakargarri dan pistola mundu hori, ez? Nireakot 5 urteko mutiko bat, eta bera nahi dago izan jefe de polizia la cárcel. Eta bere pelikula erakargarriena da, Gru, mi villano favorito, ikusten más villano, hobeto, ez? Gero, eskolan badakit jarrera respetutua dakola eta harreman honekoa, ez? Eta alde hortatik bitu magazin da, baina eredu hortan, berak nahi dago, gero badako, ez? Joate zara, gabonak izan dian, ez? Berak nahi dago pistolak, eta niretzako hori eredu zar muan ikusten dut, ez? Baina gisa parkera joate zara, eta ondiokan mutikoak dira pistolak eskatzen da baina, pistolak enjorazten da baina, eta ez pistolarik ez, baina gero, nire semeak badako bere pistolak, ez? Eta horrek sortzen du, kontraesanak, eta ez dakit zelan bideratu, zati, bereatzako erakargarria da, eta guztu zentzu hortan ezin jo dela limita, ez? Baina bestalde, ez dakit zelan ikusten duzun pistola kontu hau, ez dakit. Claro, askotan pentsatzen dugu, seguro mila aldiz entzungo zutela, ez? Jo, hain txikia dira eta ez dakit ez pistolekin, baizik edo zen gauzakin. Hori ez da ikasitako, hori berez dator, ez? Hori berez dator, hain txikia ez da izango, ez dakit, 2 urtekin, ez da izango, hori, ez dakit, genetan eramango du edo zerbait, ez? Eta hori oso zabaldua da, ez idea hori, edo zein gauzatarako 2 urtekin, 3 urtek txikia dianean, hori ez da ikasitakoa, hori, pentsa, ze txikitatik hasten dian umeak ikasten gauzak, adibidez. Nire zehatako bat, espezialia da, hizkuntzen irakaskuntza eta ikaskuntza da, eta hor ikertua dago, nola umeek bizitza jaio eta lehenengo 6 hilabetetan, entzuten duten hizkuntzaren arabera, ume bat jaiotzen denean gai da munduan dauden hizkuntza guztiak hitz egiteko. Edozein, ez guztiak batera, guztietako edozein hitz egiteko gai da. Munduan dauden hizkuntzek dauzkate soinu desberdin pilo bat. Eta guk ez ditugu ikasten guztiak. Jaiotzen geanean, segunda Z testiburutan jaiotzen gean, entzuten ditugu hizkuntza bat, o 2, o 3,
Eta hizkuntza horiek dauzkate soinu zehatz batzuk. Bai? Umea jaiotzen dianean, soinu bat entzun edo bestea entzun, ez dituzte diskriminatzen, ez dute bereizten zer dan euskera, zer dan japoniera, zer dan poloniera, bai? Oso soinu desberdina dauzkate. Zer gertatzen da bizitzaren lehenengo 6 hilabetetan? Lehenengo 6 hilabetetan, beraien zaintzaileekin daukaten interakzioari esker, interakzio horretan, entzun da entzun, bai? Lortzen dute jaio eta 6 hilabetera diskriminatzea zeintzu dian bere hizkuntzako soinuak. Pentsa, 6 hilabeterekin ja olako gauzak ikasi egiten dituzte. Eta hori 6 hilabetekin iteko gai baldin badia, pentsa zein dezaketen, ez dakit zenbat urterekin pistolei buruz, ez? Karo, hor kontua zein da, azteko ez gehala gu erreferente bakarrak, bai? Osea, ume bat sozializatzen da beste leku batzutan, eta beste referente batzu dauzka, eta orduan, ez dakit, norbaitek esaten badizu hori berezkoa dutela eta ez dakit zer, evidentea ez dela horrela. Eta, gero, karo, zure semearen kasu konkretuan zein marko zenuken nik ez dakit. Baina badala gauza bat aldatu daitekena, bai. Eta nola aldatu daiteke, etikatik bideratzea. Zezuk esan dezakezu, hau txarra da, baina esango du, que muermo, txarra da. Eta orduan, karo, imarrezuna da, ez txarra da, baizik, ze kutrea da. Osea, zuk nahi badezu zerbait abandonatzea, lortu badezu ez bakarrikan etikaren diskurtsotik, baizik, etikaren diskurtsotik eta estetikaren diskurtsotik, erakargarritasunaren diskurtsotik lantzea. Orduan, zerbait, baztertzea nahi badezu, hori da, pertsona eta jarrerak okerrenekin hori baztertzea nahi badezu, karo, baldin da, txarra da bakarrik, horrekin ez dakiz eta bakiz gertatzen, horrek ez dizu, ez da hain eraginkorra izango. Interesantea da, saiatzea lantzen, hori beste diskurso hori, erakargarritasunaren diskursoa. Problema zein da, irakasleok eta gurasook oso ondo manejatzen dugunean. Etikaren diskursoa, baina ez gehala oso trebeak askotan erakargarritasunaren diskursoa. Orduan, hor badaukagun erronka bat. Nola indezakegun, eta gero testuinguruaren arabera, umearen arabera, geure arabera, ikusi beharko dugu nola landu dezakegun zerbait ez bakarrik etikaren ikuspegitik, baizik erakargarritasunaren ikuspegitik ere lantzea, ez? Eta pistolan kontukin, ez dakit, ikusi beharko ditzake nola ez dakit, nola konkretuki, baina bai izan behar duela zerbait naharmentzen duna ez bakarrik txarra dela, baizik kutrea dela, ez dakit. Arkaiz, komento duzula erakargarritasunan hizkuntza hori, gu elkarrezen ikas komunitatea gara eta bagabitz jardura rakastetxok eta lantzen, eta egisa da askotan, gure artien da klaustro mailan, komentatu izan dula, askotan ez dula identifikaiten zein jan dezioaren erakargarritasunen diskurtza hori. Eta saiatu gara askotan, adibidez berdinak, nire adibidez aurreskuntzako irakaslea naiz, eta beti zaitasunak bilen du adibide horrek topaiteko gero erabilia izateko praktikan. Umeek nola erabiltzen duten hori? Bai, eta gero guk nola labili hizkuntza hori, ez? Ze eredu erabili erakargarritasun diskurso hori, eta ez etikan ez, ezkenean azten gara, baina beti etikan bukatzen dugu, ez? Eta zaitasunak bilen du eredu horrek topaiteko, ez? Zeintzuk dian, kutre esan duzu moan, ze beste eredu dakun, hori... Baina uste horri aurre egiteko, Leno Freirena esanetena, ez? Hitza eta ekintza. Bietara jokatu behar dugula, ze asko hitzein arren horrek ez badakar ekintzarik, gure hitzak bihurtzen dira ezerrez, haizea. Orduan hitza eta ekintza, ez? Eta alde hortatik, adibidez, lehen aipatu etena, Ausarten kluba, horrek funtzionatzen du. Ze ez da bakarrikan ze esaten dezun, da ere ze egiten dezun. Taldeak baztertzen baditu jokabide kutrenak, zuk esan dezakezu kutrea, baina gaina hori egiten baldin badezu, pentsa ze
ze aspergarria bihurtzen den baztertua da hori. Hori batetik. Baina gero umek denbora guztian erabiltzen dute desioaren hizkuntza hori, diskurso hori. Ez dakit, seguro mila handiz entzuten zutela, ume bat, aidana kritikatzen beste ume bat, baina aldi berean nabaritzen zaiona, grazite diola. Ez dakiz egin du eta badakiz egin du, hor disoziazioa da. Zekao, ez dakiz eta bakiz egin baldin badu, baina grazia egiten baldin badizu, ostras, hor problema daukago, justo. Zekaro, hor zerbait gertatzen nahi da, ez? Orduan hor, ikusi barrezu nola, kutrena bezala, ez dakit, ikusi barkoa, bakoitzean zer funtzionatzen duen, zeinekin funtzionatzen duen. Esatea batzuk orangutan batzuk diala, esan barrean ze gaizkia idian, ez dakit zer, pues igual funtzionatu ezake, edo ez dakit. Ikusi barko litzake bakoitzean zer funtzionatzen duen, ume guztiekin ez du funtzionatuko testu inguru guztietan berdin, ez? Ez dakit. Deskubrituko dago. Hola, xotxiko dugu. Bai? Oso, ondo? Gora.